eta orain aurkeztuko du Nuttall jauna. Phil Fisher Waterhouseko kidea da Londresen, eta Erresuma Batuko gobernuaren aholkulari independentea da, eta bere izena daraman txostena egin du, Nuttall txostena. Abokatu ingeles bada, eta zerga aholkulari da baita ere Phil Fisher Waterhouseko aholkulari bazkidea da, beraz, Londresen. Pizgarri akordioa egin zuen lan baita ere zerga abantaila buruzko txostenak ere datzitu Erresuma Batuan. Gainera, zirriborro bat egin du lege proiektua lantzeko langileen akzio sisteman, hau da zerga exentzioa bultzatzeko pizgarri planari buruz zergatu agentziak onartua. Gobernuaren aholkulari zerbitzari gisa, txosten bat egin zuen Shield in Success, The Nuttall Review of Employee Ownership 2012 urtean. Eta Britainiar agendak finkatu duena partaidetza eredua sustatzeko langileen aldetik. Britainiar gobernuak 28 gomendioare alde egin zuen. Eta Britainiako 2014ko finantzalegeak exentzio fiskal berriak egin zituen langileen fideikommiso edo trustetan kontutan hartuz haren emaitzak zen ziren. Nuttall gainera enbaixadore mutualista da Britainiar gabinetean eta baita ere FT saria jaso zuen 2013 aholkulari berritzaileare ematen zaiona. Erreginaren urte mugan 2014an Erresuma Batuko zalduna izendatu zuten enplegatuen akzionadun sistema babesteagatik eta partaidetza bultzatzeagatik akzionaritzan. Nuttall jauna nahi dizunean. By explaining my background. I'm privileged to be here in the home of Mondragon to speak to you. Handia da niretzat hemen Mondragonen etxean egotea jabetzari buruz hitz egiteko, eta aukera bikaina da hitzaldi honetan hitz egitea. Hau da partaidetzaren garapen bateratua hitz egiteko, benetan ikuspegi bikaina duzue zuen negozio ereduak garatzeko eta partaidetza handiagoa bultatzeko langileen aldetik, eta eskerrak ematen ditut zehatzago azaldu dezakedelako zer lortu dugun Erresuma Batuan. Eta zuekin eztabaidatu nahi dudalako ze ikasi dudan eta lagunduko nahi duzulako zuen ereduak sustatzen. Nire sistema esplikatuko dizuet, baina Donostian, euria egiten zuen Londresen eta hotza aurkezten ari ginean, beraz hau mezu bada niretzat, elurra jarri du nire aurkezpenaren, benetan nire bulegoan oso enbidiatu zeuden eguzki pixka bat lortuko nuelako. Nik bi bizitzan ditut, nire karrera profesionala, legelari bezala, eta baita ere zerga aholkulari gisa lan egiten dut, eta Europako abokatu konpainia bateko kide naiz, eta nire lanbide profesionalean enplegatuen jabetzaz, enpresa jabearen izateaz, arduratu naiz, eta hasiera batean ikasten ari nintzela, denbora pasabatzen niretzat gai hau, baina orain eguneroko lana da. Hau da, enpresa pribatuekin lan egiten dut, enpresak aldatu, laguntzen diet, enpresak eraldatzen, enplegatuek edo langileen jabetzako enpresak lortzeko. Baina honekin batera, beti asko interesatu nau legea sustatzea arlo honetan. Beraz, itxaron beharrean zerbait gertatu arte, beti saiatu naiz aurrea hartzen arazoei, eta horren ondorez Erresuma Batuko aholkulari izendatu ninduten 2012an. Eta, hemen ikusten duzuen dokumentu beltz urdin hori aurkeztu nuen langileen jabetzari buruz. Orain pixka bat hitz egingo dut ze inpaktuak izan duen nire txostenak
Eta argi eta garbi esateko, azken 3 urtean inoiz baino gehiago egin da Erresuma Batua langileen jabetza bultzatzeko. Hori benetan konfiantza oso esaten duze 2012tik aurrera langileen jabetza etzen Erresuma Batuetako politiketan sartzen, baina orain badugu gobernuaren babes osoa langileen jabetza sustatzeko. 2012 arte hainbat gobernu beti gustatu izan zaie zuzenean saltzea akzioak langileei eta zerga abantaila batzuk eta opzio batzuk sortu dituzte langileek beren akzioak erositzaten zuzenean enpresetan. Baina azpimarratu da batez ere langileen finantzaketa partaidetzan oinarritu da orain arte legeria, hau da ejekutiboek opzioak jasotzen zituzten eta planak egiten zitzaizkien akzioak jasotzeko. Eta plan batzuk eskaini behar zitzaizkiela langile guztiei hori ikusi zuten eta nolabait zerga aldetik ordainketa egokia, hau da enpresetan. Horrek ez du inolako zerikusirik langileen jabetzako enpresen ideiarekin eta partaidetza ideiarekin. Eta naiz eta Erresuma Batuak bazuen langileen jabetzako asmori, nolabait inoiz ez da joera nagusi bat bihurtu Erresuma Batuko ekonomian. Eta, hau da, enplegatuek bere enpresako parte bat izan behar dutela alderdi guztiek onartu dute jadanik. Eta alderdi guztiak parlamentuak atera dira joera honen alde, baina inoiz etzen orain arte bihurtu benetako politika batean. Azken urteetan, bereziki 2010ko azarotek aurrera, Erresuma Batuak sustatu du ideia, hau da, zerbitzu publikoak berrantolatu bartzitera eta langileek zuzendutako enpresak bultzatzea agokia zela. Beraz, hau da, esate baterako komunitate mailako laguntza eta behar bada pentsatu zitaken, erizainek berak eskaini zitzaketela zerbitzu hori modu pribatuan aldatu zen 2012ko urtarrilean Nick Clegg ministroak esan zuen aldatu nahi zuela konpainia pribatuek arduratzeaz enplegatuen jabetzan. Langileen jabetzako enpresa hitz egin dut, baina pixka bat gehiago esplikatuko du zer da langileen jabetza izatea enpresa bat. Definitu egingo dut, horrek esan nahi du apustu handi bat egiten dela negozioa langile guztioen alde. Ez bakarrik plan bat ejekutibo edo zuzendaritzarentzat, baizik eta langile guztientzat. Eta hori lortzen baldin bada, enpresa batek lortzen du langileek jabetza izatea, baina benetan esanguratsua dena da finantzaketa partaidetzatik haratago joan behar dela. Finantzaketa partaidetza ez da nahikoa. Hau da, langileek egiturak izan behar dituzte enplegatuen konpromiso lortzeko. Eta horrela, langileen jabetza ikusi daiteke beste negozio eredu bat. Hau da, ez aspaldiko edo egitura tradizionala baizik eta berez negozio eredu guztiz desberdina da. Eta ondo dago ulertzea, jabetza negozioetarako sektore guztietan. Gobernuak hori egin zuen, langileen jabetzako planak ulertu zuen askoz ere negozio emaitzak hobeak emango zituela. Eta beraz hori da benetako oinarria kasu honetan, hau da politika aldaketa horren benetako aldaketa azken urteetan. Eta there is still debate around the minimum. Eta eguneko minimoaren egituraren barruan, hau da, akzionistek 25% izaten dute akzionetan, baina gure esperietan
langileen jabetza nahi dutenak hobe izaten dute o nahiago izaten dute 50% izatea. Eta negozio sektore guztietan guztiei erreparatzen badiegu and at all stages in eta maila guztietan eta funtzionatzen du bain hasi negozio berrietan, baita ere jadanik martxan dauden konpainietan, eta baita ere negozioak erreskatatzeko egoeretan funtzionatu diteke, eta batez ere funtzionatu dezake ondorengotza egiten den enpresan, adibidez enpresa bat, langileen jabetza bihurtzen denean, pentsa dezagun adibidez, familiako enpresa bat dela, familiak erabakitzen du saldu nahi diela beren enpresa langilei, eta nahiago izaten dute behar bada pribatuki saltzea, edo burtsan saltzea, edo lehiakide, aspaldiko lehiakide bat izartzeta, baina beraz, izan diteke hau konponbide bat ondorengotza arazoiek gainditzeko. Eta esan dudan bezala, iraganean azpimarratu egiten zen erresuma batuak finantzak eta partaidetza batez ere azpimarratu da. Eta gainera beste agenda bat genuen berezia langileen konpromisoa, hau da jardunbide egokiak sustatzeko, atzo Peter komentatu zigun bezala. Baina langileen konpromisoa ez zaio inoiz lotu organizazioaren aldaketari, hau da dozen konpainietan lortu diteke langile konprometitzea, baina beti gauza separatu bezala hartu da konpromisoa edo parte hartze hori. Beraz, hemen biak kombinatu nahi genituzke. Hau da, hitz egiten dugunean langileen jabetzaz, esan nahi dugu egituran ere parte hartu behar dutela. Hau da, alde batetik, finantza aldetik parte hartu behar dutela, baina baita ere langileen konpromisoa behar dela horretan. Gure txostenaren ondoren gure agenda zabaldu egin da. Azalduko dut, azaldu nahi nuke nola egiten den langileen jabetzako aukera hauek. Enpresa batzuek gustatzen zaie zuzenean akzioak saltzea langilei, hau da. Horrela, langileek beren izenean dituzte akzio batzuk. Herrialde gure herriko alderdi batzuetan beti pensatzen da, ez balin badukazu ziurtagiri bat, akzioen ziurtagiri bat zure eskuetan, orduan ez duzu emaitzarik onena lortuko, ez dituzu etekinak lortuko, hau da. Orduan sentitzen dute benetan direla jabeak enpresan. Baina beste batzuek aldiz nahiago dute langile jabetza zeharkako bat izatea, hau da fideikomiso bat sortzea. Jurisdikzio gehienetan baliokidetza bat dago, hau da gure jendeak trasti edo fideikomiso deitzen dute, hau da langile guztien izenean dauden akzioak eta obligazio zehatzak dituzte, akzio batzuk ezinbestean haien jabe izateko. Enpresa batzuentzat hori da biderik egokiena jabetza sultzatzeko. Ikusten dute, iruditzen zaie ez dela hain komplikatua. Behin fideikomisoak akzio guztiak dituztenean, orduan ez dute barre merkatuetara jo behar akzioiek saltzeko edo beraz oso malguak gara erresuma batuan. Eta enpresa batzuek nahiago dute bi ereduak nahastu, hau da salmenta zuzena eta zeharkakoa. Eta nahiago dute biak lotu eta orduan 40, 50, 40ko nolabaiteko batuketa egon diteke. Beraz, guk oso esparru legal askotarikoa dugu erresuma batuan. Beraz, diagrama honetan ikusten da ze inpaktu izan duen. Gure txosteren ondoren bi agenda desberdina izan dugu. Alde batetik langileen konpromiso, baina orain arlo berri bat sortu zaigu. Hau da, bi osagai garrantzitsuak langileen jabetzako enpresetan. Eskatu didate pixka bat aztertzeko zen izan zen Nuttall txostenaren prozesua. Labur, honetan lanean hasi nintzenean, horri alde zuri bat nuen aurrean. Ministroak eskatu zidan bi galdera erantzuteko. Lehenik eta behin zergatik
etzegoen langileen jabetza joera nagusietan Erresuma Batuetan, eta zer egin bartzen hori indarrean jartzeko eman ziren horri txuri bat, eta esan zidan, bete ezazu, Erresuma Batuetan txosten ugari idazten dira, eta batzuetan txostenak bidali egiten ditugu, eta ministroak begiratu esaten du, bueno, adituari hartzen dio, mila esker, eta gero ez da zertxore gertatzen. Beraz, nire erronka zen ziur izatea zerbait gertatuko zuela gure txostenaren ondoren. Beraz, prozesuan lehenbizia sinitzen, probak biltzen, eta oso modu proaktiboan jende askorekin hitz egin nuen, hau da, bestela interesa izango itzuten jendearekin hitz egin nuen sistema honi buruz, baita ere txosten bat argitaratu nuen, egin nuen 2012ko uztailean, eta gobernuak ere konsulta egin zuen. Beraz, gobernuak 2012ko urrian erantzun formal bat eman zuen, beste dokumentu ofizial batekin, eta konfirmatu egin zuen, bestu egiten zitula nire 28 gomendio horiek. Eta aldi berean, baita ere, ogasuneko arduradunekin hitz egin nuen, zergak aldatzeko modu bat aurkitu genezan. Nola ikusten zuten beraiek langileen jabetzako enpresak, eta konpromiso batera iristeko, alde batera utzi ahal izateko, alde batera jartzeko 10 milioika zerga exentzio. Nire bi funtzionariok lan egin zuten nirekin, hau guztia lantzeko. Beraz, zer ez zaizu gustatzen txosten ofizial horietan? Zer benetan emango lizuke lan ekstra? Eta, urtebeteko txostenak eskatzen direnean, urtebetera egitekoak, hori da funtzionari gustatzen ez zaiena. Urtebetera hori egitea, beraz, baina nik nahi dut zuek txosten bat egin dezazuen. Beraz, 2013an gobernuak beste txosten bat egin zuen azaltzeko ze aurrerapen egin ziren gure txostenaren gainean. Eta zerga arloan aurrerapen handiak egin ziren gomendioak kontutan hartuta. Beraz, prozesu administratibo zehatz bat jarritzen abian, zen izan ziren gutal txostenaren ondorioak, oso txinple izan zen hortik atera zena, zergatik langileen jabetza etzegoen zabalduta, ez ezaguna zelako negozio edo enpresa komunitatean, gauza ez ezaguna zen, etzegoen bat ere zabalduta. Labur Erresuma Batuan, arrakasta beti neurtu eginda oso modu kapitalistan azken urteetan. Hau da, arrakasta enpresa buru gehienentzat da enpresa egitea eta gero garatu eta saltzea edo burtsara eramatea. Horri deitzen zaie kultura egia esan, kultura kapitalista hutsa. Eta aholkulari profesionalak egon direnez, eta hezkuntza erakundeak bakarrik tradiziozko eramantzunak eman izan dituzte beti enpresan. Baina galdetzen direnean, ondoren gotza bat planteatzen denean enpresa batean, fideko emisoak beti nahi dute zerbait tradizionala egin, hau da, gerentziari erantzun bat emateko, eta nolabait langileen jabetza ez da inoiz kontutan hartu, ez da aipatu ere egin. Beraz, ez zegoen inolako kontzientziarik gai horren inguruan. Eta horregatik baliabide eskasak egon dira aurrera emateko. Norbaitek enpresa batean gai aurrera eramatera bazuen, aholkulariek ez egiten nora joan esperientzia edo jakintza edo ezagutza jakiteko ez egiten nora joan bere galderen erantzunak lortzeko. Eta naiz eta aholkulari horiek esan, saiatuko nahi zuei laguntzen zure enpresa langileen jabetzakoa bihurtzen, beti pentsatzen zuten oso gauza zela. Beraiek ikusten zuten arazoak zeudela adibidez zergaldetik, jabetza konbentzional batetik langileen jabetza batea pasatzen da, baina hori ez da egia, ze nik uste dut asko zerrezagoa dela langile saltzea eta ez burtsan edo beste toki batean saltzea, baina pertzepzioa hori zen. Beraz horiek ziren oztopo nagusiak langileen enpresa bihurtzeko. Ez dizuet orain 28 gomendioak esango, eta nola gainditu
bizitu dugun egoera Erresuma Batuan. Baina labur aipatuko ditut ze emaitza lortu ditugun gogoan izan, 2012 aurretik gobernuak ez zuen langileen jabetzako enpresez hitz egiten. Urtean behin agian parlamentuan edo ministro batek aipatzen zuen langileen jabetzako enpresa. Beraz, ez zegoen inolako babes politikorik. Gogoratu nola webgune ofizialetan sartuz gero han ez da langileen jabetzaren aipamenik ere agertzen. Eta gure txosten, nutal txosten honen ondorio nagusietako bat izan zen, orain, enpresa pribatuetako langileen jabetzarako ministerio bat daukagula. Ministroek hitzaldi asko eta asko eman dituzte gai honi buruz. Zerrenda bat egiten hasi izan bere garaia, baina orain luzegia da zerrenda hau eta baten batatuz gero irainduta sentituko litzateke. Bestalde, orain era guztietako ekintza arauzkanpokoak dauzkagu. Orain arte dokumentu ofizialei buruz aritu naiz eta interneten sartuz gero halako txosten asko eta asko aurkituko ditugu langileen jabetzari buruz, baina horrez gain beste testu asko eta asko daude ez direnak arauzkoak. Gobernuko alor askotan langileen jabetzari buruzko informazio asko eta asko aurkitu dezakegu. Gobernuak hainbat eredu argitaratu ditu halako enpresak egiteko jarraibideekin, babes ofiziala ematen dute, EIKAS erakunde bat dago, langileak eta nagusiak elkartzen dituna, eta orientabideak edo jarraibideak ematen dituzte, langileek ideia hau nagusiei aurkezteko azalduz. 2013ko uztailean, nire txostenaren urteurrenean, hitzaldi sorta bat izan genuen, eta ministroak hitzaldi interesgarria eman zuen gaiari buruz. Beraz, jendea gero eta harroago dago bide honekin, eta telebistan agertzen ari gera, eta honek babesa ematen digu, jakina. Beste alde batetik urtero hitzaldi bat ematen da, eta bide honetatik jotzeko bultzatu ninduen gizon bat orain dela urte batzuk hil zen, eta orain hitzaldi batzuk ematen dira haren izenean, eta horrekin oso harro nago, eta beraz, babes handia jasotzen ari gara. Hainbat sektore ere badaude enpresa munduan bidea bultzatzen dutena, eta gobernuak esparrua eta espazio eman die hitzaldiak eta emateko. Hau guztia egiten da legeak aldatu behar izan gabe. Hau da, gobernuaren baliabideak erabiliz langileen jabetza bultzatzeko. Dena den, niri iruditzen zitzaiten arauak, legeak aldatu beharra zegoela, ezta? Abokatuak eta lanpetuegi daudelako ministroen hitzaldiei entzuten, eta beraz, lege aldaketak behar dituzte eskura. Zerga legak aldatzen direnean, kontableak eta ikuste dute, eta badakite aldaketak egin behar dituztela, abokatuak berdin. Eta beraz, gure lorpen handienetako bat izan da, hainbat lege aldaraztea, adibidez, enpresen legea aldatu dugu. Hori lorpen ikaragarria izan du da. Eta orain, enpresek beren akzioak erosi ditzakete, lehen hori ezin zen egin, eta
Gaur egun, Erresuma Batuko enpresa guztiek beren akzioak erosi eta diruzantzan gorde ditzakete. Eta kontuan izan behar dugu, langileen parte hartzea oso garrantzitsua dela aldaketa hauetan. Eta horrekin batera, zerga aldetikan kenkari batzuk egiten dira bide hau bultzatu alizateko. Zemuz nabil denbora aldetiko, oska. Tira, ikasgai asko atera ditugu bide honetan. Hainbat aipatuko ditut. Lehenik eta behin, funtsezkoa izan zen gobernuaren babesa izatea, jakina. Ze garai batean, oztopo handia zen gobernuaren jarrera, eta horrela gobernuaren babes ofiziala izatea babes handia izan da guretzat. Bestalde, oso garrantzitsua zen definizioak argitzea. Nahasmen handia zegoelako langileen parte hartzeak esan nahi zuenari buruz. Berez, Niklek lehen ministro ordeari honi buruz hitz egiteko galdetu nionean, berak esan zuen, definizio izango litzakela enpresaren puska handi bat langileen esku egotea. Dala langileen jabetza. Hau da politikarien definizioa. Oso garrantzitsua da beraz, definizio argi eukitzea eta parte hartze honek hainbat lege aukera aintzakotzat hartzea. Erresuma Batuetan, enpresek ez duten nahi izaten kooperatiba izena eukitzea, hainbat arrazoi tarteko. Baina egia esan, enpresaren jabe diren langile askok kooperatibak dira berez, baina nahiago dute beren enpresari izen hori ez eman. Hortaz, langileen parte hartzea negozio ereduetako bat bezala bultzatzen da, ez eredu bakar gisa. Enpresa hauetako batzuk, kooperatiba tankerako enpresa hauek, boltsan kotizatu behar izaten dute kapitala eskuratzeko, batzuk enpresa soziala dira, beste batzuek langile gutxi dituz, baina era guztietan ere oso garrantzitsua da enpresa guztiek eredu hau, aukera hau gogoan izatea. Bestalde, konsulta prozesu dinamikoa behar genuen bide hau bultzatzeko, hau da, probak eta esperientziaren bidez ikusi behar zuten bide hau egokia zela. Eta langileen parte hartzea, hainbat, asko azpimarratu genuenez, edabideek gaizki hitz egin zuten gai honi buruz, ze beraiek uste zuten honek enpresa buruentzako kenkariak zekarzkila, eta orduan lan handia egin behar izan genuen edabideak trebatzeko eta erakusteko beste zerbait eta zari gerala. Ez dakit hemen gauzak nola dire, baina Erresuma Batuan oso zaila da albiste onak edabideetara eta egunkarietara iristea. Polemika bat behar izaten da, eta polemika bat izan genuen orduan, ze diruzaintzako burua, politikari konservadore batek, esan zuen bere alderdiaren batzarrean, lan legean aldaketak egongo zirela, berak legeak liberalizatu nahi zituen, eta beraz, esan zuen, langileek eskubietako batzuk alde batera utzizkero, akzioak jasoko zituztela, eta akzio horiek kenkariak izango zituztela salduak izateko garaian. Egia esan etzun noi hartzun harrera honik jaso. Eta edabideek esan zute jende gutxik ikusten zuela ondo ekimen hau. Edozein kasutan ere, lege honen aurka egin zutenez, oihartzun handia lortu zen, erabideak interesatzen hasi ziren, eta Nuttall txostenaren berri ematen hasi ziren. Beti hilatu behar dezu polemikatxoa gero gaiari buruz informatu dezaten. Bestalde, eztabaida ez da hainbeste zergetan oinarritzen.
lehen uste genuen zergak aldatuta, goiti bera aldatuko lirakela gauzak mirariz bezala. Baina gure txosteneko 48 gomendioek ez dute zer ikusirik zergekin zuzena. Egia da, guk lortu nahi genuan erekin lotura zeukatela, baina ez ekarten aldaketarik zergetan. Hau oso garrantzitsua da. Izan ere, ez da parte hartzea ez da ikusten, ikusten da negozio eredu bat bezala, eta ez zerga kenkari gisa. Eta esan duan bezala oso garrantzitsua da bestalde langileen parte hartzea eta gobernantza kontuan izatea. Hau, ekimen honekin edo eredu honekin langile gehiago parte hartzea lortzen da, eta gero parte hartze hori langileen belaunaldi batetik bestera mantendu daiteke. Eta Peterrek 5. elementuari buruz esan zuen bezala, kontu ez bakarrik lan esparruko jardun bide batzuk aldatzea. Aldaketei buruz hitz egiten denean, jendeak beti esaten du, ez, datu gehiago behar dugu, ikerketa gehiago behar ditugu, proba gehiago behar ditugu, nire erantzuna da, bai, ikerketak egin dira, onurak argiak dira, beraz ez alperri galdu denbora, ikerketa gehiagoren zain, zuek erabakiak hartu aurretik. Berez, ikerketa gehiago behar da, bai, baina oso zehatza, zein da ehuneko egokia, langileen esku utzi beharrekoa, zein da gutxieneko ehunekoa, ze osaketa eduki beharko luke fideikomizio. Horrelako datuak behar ditugu, ez langileen jabetzaren onura orokorrei buruzko ikerketak. Eta mesedez, hemen akademikori baldin badago, zuen txostenak modu erraxean aurkeztu. Enik ez dauzkat, ezin dut 50 orriko txosten korapilatxoak irakurtzen pasa denbora, mesedez, gauzak argitaratu. Eta gauza argi bat. Arrakasta izan duten istorioak eta kasuak dira jabetza molde hau bultzatzeko biderik errexena eta gure mezua zabaltzeko biderik onena. Beraz, gure ondorioak izan ziren. Erresuma Batuko lege sisteman oso oztopo gutxi daudela langileen jabetzarako. Lege egitura oso aldekoa da, eta ekimen edo bide honen aldeko babes gehiago lortu genuen langileen eta enpresen alorretik kanpora. Eta txosten publiko bat argitaratu bezain laster, nik esan nuen beste norbaiti bidali behar zitzaiola, edo leku estoiko leku batean aurkeztu behar genuela. Gobernuaren txostena burtsan aurkeztu zen, gero guk kontularitza elkartean egin genuen aurkezpena, eta horrela jugina lekuz leku langileen jabetzako sektoretik kanpo aurkeztuen ibili ginen gure txostena, horrela gure mezua areago zabaltzeko. Bukatzen ari naiz. Ikusi nuen fideikomizio eredu honi buruz ezagutza falta zela. Langileen akzio jabetzari langileen akzioen jabetzari buruz ezagutza zabala zegoen, baina beste gai honi buruz ezen beste, orduan ikerketa egin beharra zegoen. Harrituko zinaten batzuk sindikatuak ez ditu dalako aipatu, Margaret Thatcher ezagutuko dezute eta batzuek eta Erresuma Batuko lan harremanen berri izango dezute eta orduan ez zeratea hainbeste harrituko. Berez, sindikatuen nazio mailako elkarteak badauka gai honi buruzko politika bat.
Eta, tira, bukatzen ari naiz. Alone is not enough. Ez da nahikoa gobernuaren ekintza, gobernuak esku hartzea. Urte asko eman ditugu honi buruz hitz egiten eta ikusi dugu langileen esku dauden enpresak direla mezua zabaltzen ibili behar dutenak eta horretan ari gera. Seeing good examples in your local Adibide onak ikusten baldin badituzu zure inguruan, beste jabe batzuek igual bide horretatik jo nahiko dute eta hori da bide garrantzitsu bat. involved in employee ownership. Eta langileen jabetzan urte asko daramatzagunok ikusi dugunez, pentsamolde berri bat behar da. Garai batean, gobernuaren arreta eskuratu nahi genuen, horrek denak berehala aldatuko zuelakoan. Baina orain, Sector is much more grown up. sektore asko helduago dago eta Timely implementation. bestelako neurriak nola aplikatzen jarri behar dugu arreta. How am I doing for time? Zemuz nabil denboraldetik, 2 minutu batzu gehiago? This is a little more detail about Hemen xehetasun gehiago review and the trade union. Gure txostenaren eta sindikatuen printzipioei buruzko harremanari buruz. And the views expressed in the Nutter review. Perhaps there is a Gauza batzutan in emphasis. ados gaude, behar bada nabarmentzen diren Say that gaietan daude desberdintasun handienak, baina bilok ere pentsatzen dugu eredu hau izan behar duela soldata eta pentsio duinen osagarri ez ordezko. the Nutter review has a flexible approach. Nutal Reviewk ikuspegi malgua dauka langileen ahotsa entzuteari dagokionez. Board of directors. Sindikatuek nahi dute langileak zuzendaritza batzordean egotea eta langileen ordezkariak presentzia gehiago eduki dezatela erabakietan. Baina edozein kasutan sindikatuek nahi baldin badute pisua eduki behar dute langileen esku dauden enpresetan. Aipatu dut Tax regime. fideikomiso jabetza eredua askar eta hemen bi zerga kenkari dauzkagu. Lehenbizikoan Aimed at raising awareness of employee ownership among langileen jabetza in the UK. inguruan kontzientziatu nahi ditugu Tax at only 10%. enpresen jabeak. Normalean, enpresa saldu eta irabaziak eukiz gero, 10% bakarrik ordaintzen dute. 28% ordaindu dezakete batzuta, baina normalean 10%. Eta nagusiek orain Ownership trust. akzioak langilei salduz gero, erabateko zerga kenkaria dute. All those professional advisors Eta beraz, aholkulari profesional guztiei esaten diet mesedez, hau aipatzeko nagusiei behar bada ez da nagusientzako hain ona izango, baina bai, orain aintzakotzat hartu behar dute aukera hau, eta also bestalde when the employees say, well, why should we nagusiek izaten dutenean, baina zergatikan izango dut nik interesa hontan, kenkaria daukatela beraietako ere, bai. you have been able 1978 geroztik aukera dago langile akzioak emateko can give eta 600 3.600 libra each employer akziotan urtero langilei emateko aukera dago, esan bezala. Eta gaur egungo eredu berriaren eredu honetan, employee ownership trust? The employer enpresa buruak £600 diru hau ordaindu free to every. dezake Something in this for the employees as well. Again, my hope. IRPF-tik salbuetsita. Beraz, hainbat
aukera daude, zerga kenkariak, hainbat onura daude, eta tira langileek eta nagusiek bide honetatik jo beharko lukete, biderik onena delako, baina tira, zerga kenkari hauek ere laguntzen dute bide honetatik jotzen. Eta bestalde interes gehiago baldin bada daukazute gai honetan, hemen era guztietako txostenak aurkituko dituzue gure materialekin, sindikatuen printzipioak ere hemen aurkituko dituzue, eta tira, azkeneko egiaztapenak. Gaurko etxeko lanak. Galdera hauek nola erantzun duten ditugu Gipuzkoan? Behar beste argi gelditu da langileen jabetzaren esan nahia? Ezagutza nahikoa aldago aholkulari profesionalen artean eta negozio komunitatearen baitan bide hau bultzatzeko. Tresna praktikoak prest daude era guztietako langileen jabetza implementatzeko? Aldago babes ofizialik. Oztopoak ezabatzeko eta pizgailuak ezartzeko asmoa dago? Eta baldago arrakasta neurtzeko erreferentziaren bat. Hauxe izango da langileen jabetza zertan den neurtzeko zerrendatxoa. Espero dut erresuma batuko esperientzia lagungarria izango zitzaizuela, eta era guztietan ohore haundia da niretzako hemen Mondragonen herrian olako gai buruz jardutea, eta seguruenik zuek gehiago iraketsiko diazude zuei baino. Well, I suppose there will be some medication. Seguru galdera izango dituzuela, noski, gure hizlariarentzako. Buenos días, Silvia Gai de Gezki de la Universidad. Egunon, Silvia Gai, Gezkikoa, Euskal Herriko Unibertsitatekoa. Zure aurkezpen guztia primerakoa bikaina iruditu zait, bereziki Erresuma Batuan parte hartze zertan den azaltzeko garaiak. Baina bi kontu zalantza batzuk piztu dizkiate. Eta alba duzu eskertuko nizuke azaltzea. Batetik, axaletik aipatu duzun kontu bat. Esan duzu, enpresariak dutela askorik maite kooperatibei buruz hitz egitea. Ez da hori iruditu zaitu ulertzea. Eta tamala da, ze dakigunez, Erresuma Batua izan baitziren kooperatibak sortu zituztenak Rochdaleko aitzindari haiekin. Hori batetik zer dela eta ez dago kooperatibismoari buruz hitz egiteko gogorik eta bai aldiz finantzetan parte hartzeari buruz, eta beste galdera da. Ikusi alduzue onurarik enplegu mailan, hau da, onera egin aldu enpleguak edo zerga laguntzarik izan duzue lanpostuak sortzen dituzten enpresentzat, baina langileek parte hartuta sortzen direnean lanpostu hauek. Bai, eskerrik asko. Well aware that Ni, konturatzen naiz badagoela sektore kooperatibista oso sendoa Erresuma Batuan. Langile jabetzan sinesten dugunean errespetatu egiten dugu kooperatibismoa, baina jabe tipiko batez ari zara enpresa txiki batean edo ertain batean Erresuma Batuan askoz ere bezu sendoago bate dago ordean.
dago orduan, hau da, eta aipatu gabe kooperatismoa, ze ikusten da sektore desberdindu bat balitz bezala. Guk langileen jabetzako hizkuntza hitz egiten dugu akzioak eskuz aldatzea, eta beraz behar bada nazioarteko estandarretan enpresa bat izan daiteke kooperatiba bat eta benetan ez horrela eratuta egon. Beraz, Oskarrek aipatu dudan sari hori jaso nuen Financial Timesen aldetik eta normalean kooperatibetan aditu den abokatu bati ematen diote normalean sari hori, niri eman didaten sari hori. Beraz, lausoa da pixka bat bien arteko muga, nik ez nuen espero sari hori irabaztea. Eta ernitzen, zeremoniara junitzanean, kooperatibista, abokatu, sendo hauek ikusi nituen, eta mundu guztiak ahoa zabaldu zuen, esan zuen Graham Nutalek irabazi du kooperatibismoaren alde egin duen lanegatik, eman diogu saria berari. Beraz, ematen zuen lurra irikiko zela eta irentxe egingo zituela guztiak. Beraz, kooperatibismoa sustatzen dugu eta nire txostenean aipatzen dut, baina onartu beharra dago, beste hizkuntza desberdina dela, bi mundu desberdinak direla, kontratuko zinetenez kooperatibismo bankua erresuma batuan, arazo batzuk izan ditu, eta behar bada, zorionekoak izan gara, ez dugulako hori, baina gu kooperatibismoaren aldekoak gara noski. Eta langileen jabetza sustatzean badaude mezuak beti, erantzuna da ez, gure erregimena berdina izaten jarraiten du. Eta, baina nik uste dut entzun didazu hitz egiten ogasuneko buruari buruz hitz egin dut, eta nola lagun dezakegun, eta bere asmoa zen, eskubide batzuk alde batera utzi behar izatea lehen esan dudan bezala, beraz hori da dagoena. Yeah. Mikrofonoa mesedez. Enpresak ekarpenak egiten ditu fideikomiso horri estatu batuetan, eredu horretan sentitzen dugu, baina ez dugu oso ondo entzuten galdera mikrofonotik. Ez zaio oso ondo entzuten. Hori zuk erresuma batuan hori egiteko asmoa duzue. Denboraldi batez posible zen zerga kenkarien ekarpenak egitea fideikomiso horietan, baina erresuma batua ez zegoen prest horretarako, kenkari horretarako, eta zer gertatu zen, abusuzko joera egon zitekela pentsatu zen. Beraz, ni hasi nintzenean lanean enpresa bat hasi nintzenean eraldatzen langileen jabetzakoan, saiatu ginen zerga kenkarien ekarpenak egiten fideikomiso horietara, trust horietara, baina noski beste batzuek neurri berak erabili zituzten ejekutiboei laguntzeko haien mesedetan lan egiteko. Eta adibidez, zerga kenkari bat sor zitekeen Channel uhartetan han jarrita fideikomisoan ekarpenak egiteko inolako zergarik ordaindu gabe eta inolako IRPF ordenketa egin beharrik gabe. Beraz, erresuma batuan ikuste dut arloz nahiko zaila dela aipatu duzun hori. Behar bada saia gintezke horrelako ekarpenak egiten, baina arazo gehiegi uste du daudela egon dira ere iraganean hori egin ahal izateko. It's always pleasing to know. Atsegina da jakitea, dena argi gelditu dela, zure hitzaldian eta inork ez duela inolako galderarik argi.
Eskerrik asko, Nutal jauna, zure hitzaldiagatik, gonbidatu dugu hitzaldi bat egiteko eta etxeko lan asko jarri dizkigu eta, bueno, ondo apuntatu ditugu esandakoak. Eskerrik asko, Nutal jauna.